Esango nuke ez. Osea, esango nuke errexiago zela, bai, atetara deituta, osea, oso ondo dator, ez da, oso ondo dator, baina no te soluciona la vida. Nik ez nuen nuki sentsazio bat, claro, hau izan zen, 2017, osea, ja 6 urte pasatu dira. Izugarrizko subidoia izan zen. Eta ondo etorri zen, baina demagun ez zian ekarri horrelako eskaintza pilo bat, zu jarraitu behar ezu mugitzen. Osea, gauza dira mugitzen dezula, zure proiektuta mugitzen dituzunean, ez da gidoilari Andoni Carlos naiz, gidoilari bat naiz, eta Andoni Carlos naiz, eta goia badaukat, eta proiektua daukat. Eta hori beti oso ondo etortzen da, baina esperientzia behintzat, ni mugitzen jarraitu behar nuen. Ez nuen jarrazo halako batean, ez da dei pilo bat, enkargu pilo bat, ez hori izan.